Kaixo egunon, sindikatutik nator. Sindikatutik nator? Eta dakizuenez, ekainean hauteskundeak egongo dira. Eta, ni nator aldarrikapen batzuk egitera. Dakizuenez, urte berria hasiera dagoeneko. Sinestezina bada ere, Gabon ostean mailetan eserita jarraituko dugu. Aspalditik oso haserre gaude. Urte honetan 2 gailur menperatzea dugu helburu. Argi dago, gobernu honen helburua privatizazioa dela. Haupa bai, egunon bitu, estila sindikatutik nator, jakingo duzuen moduen aurtengo ikasturtien ekainen dauze hauteskundeak, eta etorri naiz apur bat zuek komentatzera, zeintzuk diren gure aldarrikapenak. Dakizu moduen aurtengo ikasturtea hasi dugunean, kristolako murrizketaz aurkitu ginen,